Oñatiko Txantxiku arkulariak taldeak 25 urte bete ditu eta talde horretako kide den Gorka Bikuña daukate hemen alboan Txantxiku arkulariak taldearen nondik norakoak ezagutzeko gogotsu gaudelako. 25 urte bete dituzue, lehenik eta behin zorionak. Bai, eskerrik asko. 25 urte atzera egingo dugu, gure ikusentzulek ere taldearen berri izan dezaten, nola sortu zen ideia, ze izan ere gaur egun taldean kide gehiago ere bazerate, baina zu bazara sortzaile horietako bat edo hasieratik taldean dagoena. Bai, indala 25 urte talde moduan sortu ginen, baina aurretik egisa esan, bautzen klasiak eta emuten ziren lokal berdinean, eta orduan hori aprobetxatuta ikusi izan biharra gura, baina talde moduan ofizializaiteko, ez? Justo indala 25 urte, sortu geben taldia, eta poliki-poliki denbori pasatzen dela, eta 25 urte pasatzen dira, honezkero. 25 urtean hortxe ibili zarete, Gorka ez dakit, 25 urte hauetan zer den egin duzuena, hau da, entrenamentuak egiten dituzuen astero, txapelketetan ibili zareten, ikastaroak antolatu dituzuen? Bai, apurra danetik, azkenean hasi ginen material gutxekin, eta poliki-poliki materiala gero eta gehiago daku, arko batzuk kursiotara hartzen da jendientzako eukiteko materiala, fletxak, gero txapelketak antolaketan hasi ginen, lehenengo txapelketak izatezian normalian aretoko txapelketak, kiroldek izan eta hola, eta gero ezautu geben basoko arkutiraketa, hori jendala basuan, irudeko animalizien formako dianakin, eta poliki-poliki hasi ginen materiala erosten, hasi giran ordiziako taldiak laguntza emoten dozkun materiala euran materiala baiukaina guri jareten, eta parte bat gure materiala, beste parte bat eurak ordizikoak itxitekoekin, hasi ginen, antolaketan basoko txapelketak baita. Gaur egun geure materiala daku dano dianak eta dana erosita, eta urtean tirada bat organizatzen du Arantzazu aldian, Eskorriagatz parke naturalan barruan, oso pasa inguruan, antolaketan du tirada bat. Hasierako urteetan bi tirada berroan izaiten geben, baina jende asko ez gauz taldian, eta apur bat larrei ez erreteko, pentsatu geben tirada bakarra genitea, ireien izan dena. Hortxe aipatu duzu bai taldeak kideak eta baita material ere bai, ni bezalako eskakinentzako Gorka eta hor pantailaz bestalde egongo nirentzako ere bai, arku bakarra ez dago, arku ezberdinak daude? Arku ezberdinak dauz bai. Dauz hasierako arkuak izan dienak, astapenekuak ikasteko, gero dauz era desberdinetako arkuak, dauz olimpiadatan da normali egin dena arko rekurbuak, arko biribilduak, gaur egun izaten dira aluminiozkoak edo fibra karbonoskoak edola. Gero dauz arko tradizionalak, arko tradizionalan barruan egongo ziren biribilduak baita eta lombouak izango litzake D-formako arkuak. Horrein normalian egurrezkoak izaten dira eta igual dako beste material batzuk vibrazioak eta kentzeko fibrak material artifizialak, fibrak eta arakoak. Eta gero da beste arko mota bat dela poleadun arkua. Poleadun arkua da normalien metalezkoa eta poleak egiten dau lana, orduan injar gehiago enguten dau fletxekin. Normalian poleadun arkuak izaten dira aizierako eta erabaiten dianak. Naizta badauen jendea arko tradizionalakin be aizian egiten dena. Ez dakit zuk zeu Gorka, zein arko erabiltzen duzun, zuen taldean bat baino gehiago erabiltzen dituzuen, bakoitzak zuen arkua duen materiala partekatzen duzuen, nola funtzionatzen duzuen? Guk azteko gure materialakin, astapeneko arko batzu badaku, eta horrekin egiten duna da, ikastea nahi dauenari, horrek itxi, konpromiso barik, ikasi arte, eta gero bakoitzak erabakiten dago, zelako arkua nahi dauen erosi, ez? Ni adibidez, azkenengo urteetan, lonbobakin ibili naiz. Lonboba da D-formako arko bat. Azkenean danok ikusi du Robin Hooden pelikulak, ez? Horren estiloko arkua da, zeana, lonboba, eta gero taldian, dauz, gure taldian
gehien, bueno, tiradatan da egiten den jendea, egiten dira asko arku biluziaekin dela, arku biribilu bat olimpiadekoa deiketan dena, baina bizore barik. Tiro instintibo edo ez dena egiteko. Hortxe zeu basarakide hasierako hastapenetatik bertan taldean aritu dena. Gaur egun baina, zenbat kidek osatzen duzue taldea, zein funtzionamendu duzue, txapelketan parte hartzen duzue, nola izan da pixka bat, hasieratik urte guzti hauetan, nola evoluzionatu duzuen arkulari taldeak? Egia esan sekulu ez duki parte hartzaile asko taldean, asko jota 20 piku edola ongo ginen, eta nik uste gaur egun 15 inguru gara. Gehienak oinetikoak, baina Baiarrako jendea baita dau, Bergarakoak, Eskoritzakoak, eta gero gu sortu ginean, oinetin talde sortu guen, Arrasaten bebauen talde bat eta Bergaran beste bat bebauen. Gaur egun horrek ez dauz, eta ondala ez asko, Eskorietzan Astroki talde sortu zen baita, eta eurekin oso harreman hona daku, eta orduan batzutan gure taldekideak eurekin egoten dira, eta euren taldeko gurekin baita entrenatzen, kompetizioetara eta batera joaten, eta apur bat... Entrenamentuak, aipatu dituzu, astero entrenatzen duzuen, entrenamentu horietan zein ariketa zer den egiten duzuena? Bai, normalian entrenatzeko bastian pare bat aldiz juntaiten gara, han Eltziako kantxan, eta azkenean da, ez daku esateko nola pauta zehatz bat ez badafan, eta diana jarri, eta teknika praktika edo fletxak bota, eta hori entrenatzea. Eta aipatu duzu, baita konpetizioetara eta joaten zaretela, ez dakite zeintzutara joaten zareten, zer nolakoak izaten diren? Kompetizioa da, zera desberdinetakoak. Esango zian, negu partian izaten diren normalien aretokoak, esaten dela 18 metrora, gero esaten dira aire zabalien iken dianak, esaten diala 30 metro, edo segun ze arko motak imotan da, 50 metro, 50 metro, dauz neurri distantzia desberdinetakoak, eta gero basoko txapelketak, basoko ibilbideak esaten dienak. Gure taldekideak gaur egun eixa esan, danetara faten dien normalian, mota danetakotara, baina egisa da, 15 egonarren taldien, aktibo, tiradatan da botaten da, 4-5 asko jota da bizela. Eta arkulari hon bat izateko, zer da behar dena? Pazientzia, eta asko entrenau. Asko entrenau, azkenean fletxak bota behar aldan berdinen danak. Orduan, botaten buzu batera eta beste era batera, gaizki zabiz. Orduan, ninbidezuna da, repetiu, claro. Ondo, baina repetiu, beti. Bueno, hortxe aipatu duzu taldean kide batzuk zaretela, ez dakigu taldearen funtzionamentua irekia den, edonor joan daiteken saio horietara, izena eman behar den, urteko dozein sasoitan batu daitekeen edonor taldera. Ez daku jarritaula fetxa fijorik kursioak eta muteko, baina jendea jartzen da interesa dakona, gurekin jartzen da kontaktuan, eta gu saiaketan gara aldunakin, erakusten etortunan barrexari, zela den teknikia, posturak, arkoa zela batu behar da, nalako gauzak, eta gero, azkenin, edozein momentutan, interesa dakon jendea, etortzen da, eta haziken da, kursillo estiloko bat hartzen bai. Batak besteari orduan elkarlanean laguntzen diozu, ez dakizuek aurretik ikastaroa jaso dituzuen, autodidaktak izan zareten? Bai, guk taldea sortu zen gareixan monitore bat euen, Bilbotik etortezana, eta momentu baten erabaki egin, geure bidea hartzea, geure kontutik itea, eta horren alde hortatik formazio apurua badako, baina gehixoan autodidaktak bestea baino. Aurrera begira, zein asmo duzkazue? Esan dut zuten modalen, tirada iken jarriketara da asmoa, aurtengo tiradia berezi samarra esango da, normalian izaten dena baino, beste normalian izaten dira tirada horrek 24 dianako rekorrido bat, ibilbideak, eta gure asmoa da ibilbide doble bat ikia, 24 eta 24 da. Berezi xeiteko asmoakin, eta gero jarraitu gola, ez dakigu gola beste
ez de munduko espektatibarik. Bueno, izan dira 25 urte, bete dituzu 25, izan daitezela beste 25, ezagutzera eman dugu pixka bat, horren ezaguna debagoienean ez den, arkuarekin aritze hau, seguru bat baino gehiago animatuko dela, zorterik onena, hemendik aurrera ere bai, segi hortxe zuek arkuarekin fletxak botatzen, eta beti ere, Dianan ondo asmatu, Hori da, eskerrik asko.